zer gisa? Ongi etorri gurera, ongi etorri anitzelera. Gutariko gehienoi eskatuko baligute gure gonbidatuak igotzen dituen ormatzarrak igotzeko, ziur aski ezkenuke oin bakar bat ere lurretik altxatuko. Goi mailako eskalatzaileek egan egiten baitute, eta gaur bisitan datorkigunak hainbat norabidetan egin ditu hegaldiak. Eskalatzaile, bertsolari, kondorren kapitain. Eta gaur anitzelen da eskalatzaile eta bertsolari gasteiztarra, Irati Anda. Gabon, Irati. Eseri lasai. Zer modu zaude, Irati? Ondo, pixkat urduri. Urduri? Pixkat. Ni ere, bai. Bueno, ez dut sinisten, Ez, bueno, konsolatu nahi zintudan, baina ez du balio. Orduan, ez bai, kontsolatzeko baldin bada sinistuko dut orduan. Bueno, aizu, dena den urduriago egoteko motiboak izan dituzu beste leku batzutan. Zer iruditzen zaizu gogorragoa? Hormatzarroiei aurre egitea, edo Korta eta Juanito jasan beharra? Ez que ez da, jasan, ez da... Bueno, haiekin lehiatu beharra, Baina igual bigarrena, ez Korta eta Juanito batik igual nik kontrolatzen dudan esparrua dalako igual pareten esparru vertikala, eta igual hor gustorago sentitzen naiz eta urduri egon. Eta agian beste reality showaren esparru horrek urduriago jartzen nau, horregatik. Hor zure kontrolaz kanpo daudelako hainbat eta hainbat gauza. Bai, ez dut ezagutzen esparrua, ez dut ezagutzen medioa ere, eta horrek askotan ziurgabetasun horrek urduriago egoteko arrazoia ematen du. Bueno, berria izateko oso moldatzen zara. Eskerrik asko. Bueno, zuk lehendik ere, goi mailako kirolaria izanik, esparru batean ezaguna izateko merituak egin dituzu. Baina esparru hori nahiko esparru mugatua da, eta orain berriz askoz ere jende gehiagoren gana iristen den beste leku batean agertu izanak, batean gainera, egun batetik bestera, askoz ere famatuago bihurtu zaitu. Ez dakit hori nola moldatu zaren horretan? Egia esan, apur bat sorpresa izan da, ez? Banekien, Conquistadorea oso programa ikusia zela, baina nun pentsatzen horren besterako izango zenik. Eta, karo, askotan jendea etortze zaizu, zoriontzera edo kaso egitera, eta erantzuna gustatzen zait izatea, pixka kaso egin, baina azkenerako, igual presak ajun Gasteiztik edo ez dakit, eta askotan, hombre, zuzara Irati, eta bai, apur bat eskapatu naia, batzutan sentimendu hori ere, batzutan izaten da apur bat astuna. Ikasi beharra dago. Bai, baina, ikasi beharra dago. Eta pentsatu behartzen nuen, esango zizuten aurretik ere, ez da? Baina nun espero horren besterako izango zenik. Igual, ez nun sekula ikusi programa ere, hola guztiz. Ez, programa solteren bat, o beste agian, baina nun... Bueno, pentsa ezazu, igande gauetan, ordu horretan, telebista pizten dutenen lautik ia batek hori ikusten duela. Ja. Orain, urrengorako badakit. Milaka dira, urrengorako badakizu. Bai. Bueno, esan dut, lehendik ere ezaguna zinela kirol munduan, goi mailako eskalatzailea zarelako. Zailtasun eskaladan 3 aldiz izan zara Euskadiko txapeldun, beste 3 bider Espainiako txapeldun, eta munduko txapelketan 5. izatera ere iritsi zinen, eta gainera zenbait probatan 2. izan zinen, alegia. Goi mailako kirolaria zara. Bai, emaitzek bintzatala esaten dute, ez? Emaitzen arabera, bai. Naiz edo nintzen, edo, bueno, ez dakit. Bai, zergatik? Pixka bat utzia duzu, ara? Bai, azkenean oso bizimodu gogorra, latza, esan ez da erresa hori mantentzea. Gehien bat, gure lantresna dalako gure gorputza, eta azkenean makina bat bezala tratatzen da gorputza, eta askotan limitera eraman baita ere, eta hautsi egin daiteke, eta nire kasuan hautsi egin zan, nire makina.
Eta... Ze nolako arazoak izan zen dituen? Ba, eskumuturrean eukin un problematxo bat, operatu behar izan nuen. Koskorba badaukazu? Bai, koskorra eta marka, baita ere. Eta, bueno, operatu beharra, eta gero errekuperazioa, eta, bueno, gero, askotan bizitzaren norabideak ezberdinak izaten dira. Eta apur bat gogorra, pixkat, goian egon zarenean, berriro maila galdu eta maila berreskuratzea edo buruarentzako oso gogorra da. Eta, bueno, ez dakit, agian, batzutan pentsatzen dut agian, bizi izan dudala momentu hori, eta agian pasa izan dela, eta listo. Bestetan pentsatzen dut oraindik badauka dela garra emateko, da hor nabil. Atzapar horrek lehengo indarra badauka? Bai, lesioa erabat osatua dago, noizean min emateit, baina, bueno, da oroitzapen bat besterik ez da. Ze funtzionalki ondo dabil, indarraiteko problemarik ez, alde horretatik ondo. Ondo. Eta bertxotan ere ez zara makala? Bueno, hori amaitu berri den Arabako txapelketan, final erdietara heldu zinen, bertxotan ere kirolean bezain lehiakorra duzara? Igual opurtxo gutxiago, baina behin lehian nagoenean, eta behin eskenatokira igota eta mikrofonoen aurrean burua edo aktibatzen dut, txipori jartzen dut, eta lehiatzera, ez? Baina igual... Gainera txapelketa da, ara lehiatzera joan behar da. Horregatik, orduan badaukatolako arrotasun hori, ez? Junda ondo nahi egin izan hori zalantzari gabe. Eta zurekin lehian ari den batek poto egiten baldin badu? Nik pozartzen nuen, zuk? Jo, egia esan, bertxolaritzarekin ez dut sentitzen hori, baina eskaladarekin askotan igual, sentsazio hori... Eta bertxotan zergatik? Ez da, agian bertxoaz dudalako sentitzen horren beste, bai lehiatzen ari nahizenan, lehiatzen ari nahiz eta punto, baina gero niretzako bertxoa da, apur bat lagun arteko zerbait gehiago, ez da egiten. Baina eskalatzen bai gertatzen zitzaela, igual eskalatzen egon lagun bat, eta ni baino lehenago erortzen dan da. Da askotan, pentsamendu hori da, onartzea pentsamendu hori ez da erresa, ez? Eta duzu, ze faltsua nahi zen. Gero laguna da, jungo naiz beraren gana, eta upa oso ondo, eta barruko desioa da, bere erortzen dan putze egiten da dena. Baina, pentsatu izan dut horren inguruan, eta ez da bera erortzea nahi duzula, baizik eta zuk irabaztea nahi duzula. Orduan, ez da berari txarra opatzea, baizik eta zuretzako ona nahi duzula. Zeure buruari begirari. Bai, zeure buruari begirari. Bertsoekin jarraituz, final erdietara iritsi zara, finalak beste oihartzun bat izaten du, egunen batean gustatuko litzaizuke, ez da, sentipen hori bizi izatea. Bai, egia esan, gainera antxego bueltatu naiz berriro bertso mundura, ze eskaladarekin hasi nintzenean, apur bat, alde batera utzi nuen, nire bihotzean gordeta, beste txoko batean, ahaztu sekula ez, nire bizitzaren parte da. Eta ontxe, lesioaren bidetik eta pixkat berriro heldu diot bertsoari, eta disfrutatzen da ere pila bat, eta gustatuko litzaidake bai, finaleko sentsazio hori eukitza, eta iritsiko da, segurazki. Ondo, konfiantza, eh? Ez da dilla, Ondo. Bueno, elkarrizketa hau egiten lagunduko didan hirukotea aurkeztuko dizuet. Gurekin dira, Onintzaen beita Iñaki Etxezarraga Etxe eta Lierni Agirrezabala. Hauko Onintza. Etxe, zelan? Lierni. Li. Etxeratik. Bueno, ezagutzen dituzu? Batzu bai, beste batzu bai, ez da? Bi bai eta... Ezagutzen ez duzun hori fidatzeko moduko neska da, Lierni Agirrezabala. Bai, zalantzan jarri. Ez zalantzan jarri, ala da eta. Ezagutzen dituzun biekin, ez dakit, ia zaitezken. Lierniekin bai. Horintza, ekin. Irati, lehiaketetan ikusi zaitugu, bertzotan, eskaladan, eta zu konfeseu zeustan behin, konkistadorren probarik egoten esan egunetan aspertu egiten zinela, luze egiten jatzu zen egunek. Hainbeste guztetan jatzu zerronkak, zure burue frogan jartzien. Bai, pila gustatzen zait. Ez da, arrazoia ez dakit, igual bizirik sentitzen naizelako, ez? Proba bat aurrean daukadanean eta erronka bat, baino gehien bat nirekiko. Ikusteko ea gaina izen edo ez erronka hori gainditzeko, eta horrek gainditu edo ez gainditu, lortzen baldin badut dana ematea eta zutan jartzea barruan daukadan guztia, niretzako ja nahikoa da. Berdin da, esango nun berdin da emaitza, ez da berdin, ez? Hobeto da irabaztea, hobeto da ondo egitea. Gehiago betetzen zaitu horrek, ez?
Baina ja jokoan egotea eta proban jartzea ja niretzako bintzat bizirik sentiarazten hau. Etxe, zuk laguna duzu, ikusi dut lehen hor makillajeelan elkar nola besarkatu duzuen, eta baina Patagonian aurkari izan zen. Aurkari gogorra. Bai, aurkari gogorra, eta bueno, nik nahi notzen galdetu, nik aukera ukine banan ezautzeko azkenengo gunean, eta askorik eskinan ezautu gero aukera ukiot, baina askotan entzun dut eriatu zela realitiak eta lan askorik gustatzen, eta gustatuko jaten jakitia, ia zer itzideko zun zutaz, etxetik ikusi zaren, ez? Ia zu zaren bezalako ikusi zaren, telebistan ikusterakoan, edo momenturen baten pentsa duzun hori ez naz ni, edo... Hombre, orokorrean ni izan naiz, ez? Eta zalantzari gabe, bai egia dela egoera asko apur bat kontestutik atera ondoren arraro egin zaizkidala, ez? Eta momentu batzutan, igual, pentsatu du, nik hau egin nuenean enion zentzu hau eman nahi, ez? Eta gero, kontestutik ateratzean, beste zentzu bat eman diotela. Bai egia dela, atera naute apur bat, nik egitu tontoarena izugarri, ordu oro. Eta tontakeria pila bat ez dituzte atera. Eta ez dakit zer gaitik, baina bai pena eman dit, ez? Ez dakit. Asko atera dituzte, eh? Baita. Pentsa, baina tontakeria pila bat geratu dira, oraindik ere, han Patagonian geratu dira, eta listo, eta bueno, ondo daudean, Han egin dituen, han momentua salako tontakeria horiek egiteko, eta listo, baina orokorrean ez atera dan irudia, bai egia dela, ni naiz, baina ni naiz kapitain moduan, ez ni pertsona moduan, ez dakit, nik desberdin nahi nuen, nik bertan nahi joan apur bat lanera edo papel bat egitera, kapitain edo lider moduan, orduan bai saiatu nahi zela horren barruan egoten, ez? Lehiatzera jun izan banintz, segurazki beste modu bat esportatuko nintzen, segurazki. Li? Bai, nik galdetu nahiko nizuke Irati, ez dakit, sare sozialak gustoko ote dituzun edo ez? Badakit Facebooken profila bat duzula adibidez, bai. Jarraitzen duzu edo... Bai, egia esan, ibiltzen naiz batzutan gehiegi, gainera, eta egia esan, esai gustatzen gehiegi ibiltzea, nik uste dut Facebooka edo 20ak edo badakatela bere funtzioa, eta dela apur bat komunikazioa mantentzeko eta bar, baina nik uste dut gehiegi erabiltzen direla, eta azkenean denbora gehiegi hor emateak ere, nik uste dut ez dela ona, ez? Eta hori da nire burarekiko autokritika, nik uste dut aspaldian gehiegi egoten naizela hor sartua, ez? Baina etxe parre egiten du. Bai, baina momentuak ere badaude, ez? Igual orain lehiakideekin kontaktua mantentzeko bide bat bada, lehiatzen nintzenean ere, kanpoko jendearekin kontaktua mantentzeko bide erresa da ere, ez? Eta, bueno, horretarako, bai, baina ja... Eta kritiken inguruan, egia da, sare sozialetan, kritikak egiten direla, ez? Batzuetan onak, bestetan txarrak. Nola jaso dituzu kritikak? Bai onak eta bai txarrak? Hombre, onak beti ere hobeto jasotzen dira txarrak baino. Baina argi dagoena da, hainbat pertsona bizi gara munduan eta mundu guztiarekin ondo konpontzea eta mundu guztiak gustoko izatea zuk egiten duzuna, hori da, ezinezkoa. Eta hola izan behar du baita ere, ez? Azkenean, mundu guztia ados badago zurekin, ze aspergarria, ez? Horrek ere emate dizu pentsatzeko eta, mira, honek hau esan dut, igual, bueno, pixkat, kontuan hartzeko jendeak zer esaten duen, hori ondo dago. Beti ere, errespetuaren barruan egiten baldin badira eta kritika ondo eraikiak, ez? Insultatzeagatik hori ja, ui. Bai, konkistadorren esan dozu kapitan egon zarela, baina bereziki egon zara nesken taldeko kapitana izan zara. Asko remarke da hori. Nik ez dakit zuekan zelan bizi zenduen etxetik emoten eban, bai programan eta bai tertulizetan, nesken talde horregaz esala oso, jarrera esala oso zuzena izen. Zuekan hori holan bizi zenduen, adibidez mutilen taldieri espabien, las chicas son mejores, son las chicas, ez dakizer, zuek hori zelan bizi zenduen, ez? Guzti hori. Nik egia esan, guk han bizi izan genuen, talde guztiak probak zeuden, eta berdin, nik enun sentitu inongo tratu bereziriko, ezberdiniko, ez dakit. Egia esan ere, naiz hortan fijatzen. Han zaudenean, nibintzatan nengoen probak egiteko, lehiatzeko, eta listo, ez? Eta proba batzutan hobeto, beste batzutan okerrago, ez dakitan momentuaren arabera, proben arabera, askotan reakzionatzen zu ezberdin eta jarrera ezberdina da, ez? Bai egia dela proba batzutan abantaila genukala, beste batzutan ez,
Baina, egia esanik ez dut bizi izan, gero, realitian hemen ematerakoan eman zaion kutsu horrekin, ez dut bizi izan horrela. Desbarren ikusten dira horrek. Bai, eta pentsatzen duzuk ere ikusiko zenuela zure taldearekin berdina. Bai, da gero da hori, taldeen artien ez dugu hainbesteko harremanik eukian, orduan oso desbarren ikusten da, ez? Guk askotan beste taldekoekin eukiguzen arazuek eta gero hemendik ikusten duzun igual beste erabatera ulertzen dozuz, eta han momentu askotan, bai, igual asko kargatzen dozu beste taldien kontra, lehenengo bi probak irabazi esan neskak, eta guzaten du, dan hain da mondotzi, zer, eta eskapitaina hona euki ben, Bestela ere, salaketa hori eginda, ez da? Bai. Zenbait proba bintzat, zuek irabazteko prestatuta zaudela, eta... Bueno, nik ez dakat esateko kontu horretan, nik berez ez dut inungo pistarik jaso, ez inungo laguntzarik, egin izan baldin badute egin dutela erdizkutuan, eta egia esan ez dut horretan pentsatu, nik proba daukadanean aurrean, gainera nik esan nien hori saltoaren proban, lehendabiziko ez bigarren proba horretan. Nik esaten nien, buruan bakarrik iko erduzu, salto, igeri, trepau, eta igaro, besterik ez. Eta nik enun pentsatzen beste, zertan ez proba hau guztaki zeinentzako da, nik ez dut denbora galtzen horretan. Proba ondoren egongo da denbora hausnartzeko. Zer egondan, zer ez dan egon, zer laguntza izan duen edo ez. Baina proban momentuan, atope, bestela tanken proban bultzatzen hasi ere ez. Eta zergatik uste duzu aurreko batean kortari entzuten nion, bere ustez programak bai zuela alako nahia edo saio batzuetan nesken taldeak irabazteko. Zergatik uste duzu berak irudi hori duela, horritzapen hori duela. Behar bada Kortak eta Juanito gaserre daudenean joku gehiago ematen dutelako? Agian bai. Agian bai, egia esan, ez dakit, Kortari galdetu beharko zai, ez gati pentsatzen duen hori, ez dakit. Galtzeko erak be oso desbarreinak die. Kortak eta Juanito galtzeko galtzerako momentuen oso jarreran aserre eta nahiko... Bueno, ez dakizila galtzen. Hori da, lekuz kanpo ipintzen die eta nik ikusi dana bintzet iratin kasuen, momentu oro barriakin eta naizta galdu, venga, aurrera, da beste filosofia batekin hartu da dira hori. Eta batzuek ahuldade zeinutzat hartzen zuten hori, alegia, tratu ona izatea, agintzeko jarrera hori ez izatea, hori elkonkisen bertan ere pixka bat kritikatu izan da, ez? Egia esan, entxe esan duzulako, ez dut gehiagin jarraitu debate hori edo, baina kritikatu izan baldin bada, hori da nire funtzionatzeko era, ez? Eta segurazki gizonezko talde bat izango banu, argi daukat ezingo nukela berdin funtzionatu, eta agian ikasi beharko nuke funtzionatzen. Alegia, zuk Juanitori esan zenion horrek, zuretzat ere balioko luke. Behar bada, mutilen talde bat zuzentzeko, etzen nuke hainbeste balioko. Agian ikasi beharko nuke. Jakin izango banu, neska taldea o mutil taldea izango zala, agian informatuko nintzatik ez, nola zebadagit, modu ezberdinean funtzionatzen dugu motibatzerako momentuan. Eta nik nire eguneroko bizitzan tratatzen dut jendearekin, entrenatu iten ditut, motibatu behar ditut, eta pertsona bakoitza mundu bada, eta gero ja genero kontuan ere, gero pertsonen arabera, ez da, baina orokortuz genero kontuan ere, emakume bat orokorrean oiu egiten baldin badiozu, ez du berdin funtzionatuko, eta enak horri entzunien behin komentatzen zuen, berak igual behar zuela, oiu hori, ez, ateratzeko motivazio hori. Bai, izan ditu, Bai. Behar zuena izan du. Bueno, gaur agur bat baino gehiago bildu ditugu zuzetzat, eta lehendabiziko agur honetan ageri diren biak, nik uste biek zuri oroitzapen goxoak ekarriko izkizutela, Anginean, ikusten genuen nolakoa zen, baina gero atera garenean berarekin gero eta hobeago gaude. Eta han ikusten genuen nola zen, nola babesten zigun, nola izaten genuen berarekin konplizitatea, nola genuen lagun bat bezala, ez kapitaina bezala. ¡Esperamos! ¿No está kapitaina? Bueno, que presentaciones luego. Ez da izan errezan egotia eta berakin digu azkenian saioa eramangarriagoa. Bere azkenian iratia un poco mariloka eta bere tontakeriekin eta hola oso ondo pasatu dugu. Farrezka, demora ustean farrezka. Hori, lehenengo. Gero, dantzan, demora ustean dantzan, abesten.
osea, gelditu egiten gara eta hola, eta gero danekin bai harremana daukau, eta irati etortzen da farietara. Osea, ez gurekin bakarrik, mutilekin, kanpotarrekin be bai, danok ibiltzen gara batera. Han ere ginen, baina beste erabateko lagunak. Orain, kolegilla. Eskerrik asko zure konfiantza eta alaitasuna transmititzeagatik, esan izun beste gunean que eres un artista, tio, eta jarraitu horrela. Ikusiko gara, eta nahi duzunen hemen nago, onjarbin nago. Horrengo arte irati. Oso polita. Entzun duzu, artista bazara, tio. Artista de la pista, bai. Bai, ez da, nire funtzionatzeko modu azkenean da apur bat giro ona sortzea, eta nik ez dut giro ona dagoen lekuan azkenean burukatzeko gogoa eta irabazteko gogoa berez etortzen dira, ez, eta bai egia dela, hori, banen bilen, niretzako joko bat, zen ere. Bineska hauek ere giro ona jartzen laguntzen zuten. Bai, bueno, leire eta Maialen. Berea, kantuan dantzan, eta ustut kantuan hasi zen lehen da bizikoa Maialen izan zala baita ere. Azkenean ez da, sortu genuen giro bat, eta bueno, danok indartu egiten ginen giro horrekin, ez? Gero probetan probara, ez? Baina probatik kanpo. Atope. Horrela kutsi dozu, eta asko kritikatu da, baina nik uste era hona izen dela jokatzeko, beste taldekide bat, eureke komentatzen da, beste taldekide moduen izen zadera, nahiz eta kapitain moduen, euren errespetu eduki zuganako, ia danek, lortu dozu babes hori, eta azken finean, taldekide bat gehiago izetik lagundu dutzule aurrera erobeten, ez? Bai, badakit hori, kritikatu izan dela, ez? Eta bueno, mundu guztia daka eskubidea ados ez egoteko lideratzeko modu horrekin, ez? Baina nik horrekin lortzen dudana, nik azkenean hartzen duen erabakia errespetatu egiten zen. Erabakia hartzen zen danon artean. Oroar. Baina azkenean... Oroar. Bai, baina azkenean, azkenengo hitza edo askotan, igual askotan ez, baina ez baginen ados jartzen, nik erabakitzen nuen zer egiten zen ez, eta hitz hori errespetatu egiten zen. Ez dakit hori ikusi den, ez den ikusi, berdin zait, baita ere, baina modu bat da, ez, eta lehiakide bat gehiago izatea kapitaina falta zala, nik uste dut ez dela egon hor ningo problemarik. Arantxaren kontu bat eratzen badugu, ez dakit, Arantxak agian... Zuk atera duzu, Bai, ez atera dut, baina esan nahi dut. Agian Arantxak behar zuen beste modu bat motibatzeko, agian bai, posible da. Ez dakit. Etxetik ikusi dugunok, nik uste denok gauza bera pentsatzen genuela. Edo hor ikusi ez den zerbait gertatu da, edo neska hau benetan arraroa da. Edo biak. Nik uste dut, benetan, eta agian, nik agian nintzen ohartu ez zegoela taldean benetan sartua, baina benetan esatut bihotzez ez dala egon ezer azaldu ez denik. Eta berez pertsona zaila dala tratatzeko. Beneko egunetik, bertatik, ez? Kari nintzen enterau, ze, karo, kamarei esan ziren, esan zuen guztia kamarei esan ziren, da nien nintzen konturau. Hau nintzen enterau, gero nirekin normal zegoen, ez da ditzein egiten genuen, da, bai. Baina gero guzterakoan lehen dabiziko programa, ez harritu nintzen esan nire ama. Jolin, zelako genioa, bai, genioa, bai. Bidaian etorri nintzen berakin eta badoko bai. Eukidez nire esperientzin bat, bai. Bueno, geroxeago itzuliko gara berriz ere Patagoniako lehiaketara, konkistadorrera, baina goazen orain Iratiren sorterrira, Gasteiza. Bertako lagun batzuek opari berezi bat, original bat egin nahi diote. Kaixo, hemen gaude, jango taberna da hau, Gasteizko taberna bat, dana egiten dugu patatarekin. Eta hau izango da, pintxo bat Iratirentzako. Horrela izango da, pintxua. Birau, hau da, behia, ez? Dauka barazkiak, eta dauka arraultza, eta hemen dekago bebai, patatak, arabako patatak, eta mahonesa. A ber, ipiniko dugu hemen txen patata batzuk, ipiniko dugu pixkat mahonesarekin. Horrela, hau, Argentinan, esaten dute mata hambres. Eta horregatik egin dugu pintxo hau. Zu Argentina esautzen dezu pixkat, eta horrela egin dugu. Eta horrela.
tan pintxo honen izena izango da hemendikan aurrera Irati. Bai? Hori, agurtuko dezut Irati, eta nahi desunean etorri eta jango dezu zure Ikusten? Bueno, zu arabarra zara Bai. eta oso patatera zara. Bai. Oso patata zalea zara. Bai. Eta taberna horretan badakite. Ez? Dirudien, ez? Bai, dirudienez, bai. Jo, eze hona, pasako naiz, zalantzari gabe. Eta niri ere gogoa sartu zait, pasatzeko. Hori probatu behar dugu. Gonbidatuta zaude, ni gonbidatzen zaitu. Erki. Gero hartuko dizu telefonoa. Bueno, Gasteizen Irati izena jarri diote, hor ikusi duzuen pintxo tentagarri horri, baina ez da hori Iratiren izena daraman gauza garrantzitsu bakarra. Hona hemen beste bat. Begira, ternua etxeko prakaba da. Eta ze izen du praka horrek? Pantirati. Pantirati. Ez zara edonor, Irati? Nintzara akordatzen dut, ahi ama. Ez zara edonor? Akatik bartu bat. Pintxoa Irati, prakak Pantirati. Bai, Pantiratien historia nik enuen sinisten. Zer da, Irati pantera edo? Prakatik etorriko da, imaginatzen dut. Panti. Pantietatik ez dator, bintzat. Jo, baina nik esan nien, ikusi nuenen prakaren izena, esan nien Jose, mesedez. Hau broma bat izango da, ez? Hau ez da izango benetan. Baietz, hola dituko direla Pantirati, eta ni flipat. Baina nola, eta bantxe. Tontana egiten beti esan. Bai, Pantiratiak, praka horiek nik diseinatu nituen horregatik daramate... diseinatu zen nituen? Bai, batzutan... Eguzki lore moduko hori eta... Bueno, irudia ez, baina forma, praken forma eta luzera eta pur bat... Eskalatzeko eta egokiak direnak? Bai, bueno, nire gustura. Nire gustura eta, bueno, irudi merkatuan ere saldu izan direla desente. Pantiratiak. Pantiratiak, bai. Gainera, kaletik doanean eta, mira, pantiratiak eta... Zer dira, neskentzat bereziki edo... Bereziki bai, tiroa nahiko basua dakate, da igual. Etxeketanik eta ditugun tramankuluentzat eta elukete balioko. Agian ez. Eskaladarako gainera, nik uste dut. Eskaladat ez dute. Bueno, gaur, atzo eta gaur, badakizu sekulako, beroa sekulako sargoria egin duela, eta hartoko aldugu bainutxo bat, goazen itxasora, eta bertigorik ez pauzu ebeintzat, tentagarria da. Mallorca da. Hau 2000 eta... ze urtetan izan zen? 2000 eta 8ko ekainean uste dut. Eta hor, Mallorcan bat ere sokari gabe egin zenuten eskalada. Eta, bueno, abantaila bat bazen duten. Sokarik ez, baina behintzat erori ezkero uretara. Bai, uretara. Bai. Eta zertzen hau, promozionala edo... Bueno, hau izan zen... Ideia izan zen apur bat deskonektatzeko txapelketen rutina, entrenamenduak eta apur bat oxigenatzeko eta bide batez ateratzeko baita ere ikusentzuneko bat. Junginen, astebete Mallorcara hau grabatzera, ez? Sekula probatu gabe, psikobloka, esan... Psikoblok? Psikoblok deitzen da, bai. Oso buruarentzako, ikutu oso exigentea, ez? Eta alde horretatik, psikoblok eta deep water solo ere deitzen zaio. Eta bueno, barabak genuen probatzera jutea, ez? Eta ze bikotea joan zineten, bi eskalatzaile goi mailako. Bai, bertan egon ginen biok. Biok apur bat protagonista, ez? Bideokoak, baina gero Gorka Karapeto ere handikan suertatu zen, bideografikeko lagunetako bat grabatzen ibili izan gero Josu baita ere, Iban, bueno, nahiz eta Patxita biok izan apur bat irudia edo, atzetik badago ekipo bat, azkenean olako proiektu bat daukagunean, eskalada bezalako kirol batean, ez daukagu olako baliabide handiegirik, eta askotan aktore moduan, eskalatzaile moduan, gidoilari moduan, irudiak hartzen baita ere danetik apur bat, eta izan zen nahiko aste intensoa. Orduan eskalada bikote zineten, pentsatzen dute motivazio handia izango dela munduko txapeldun batekin aritzea, ez da eskalatzea? Egia esan, nik ikasi izan dut pila bat. Nik Patxirekin hasi nintzanean, Patxi base bilen jago imaian, da ni hortxe azteko, ez? Eta izan zen, atea honditik sartzea moduan, ez? Ikastea olako profesional batetik,
nik uste dut nire evoluzioa edo askartu egin zuela askoz ere gehiago, ez? Bai entrenamenduak, bai jakitea sentsazioa, jakitea txapelketak nolakoak diren, eta bertan egotea, babes horrek emateu ziurtasun askoz ere handiagoa, bai. Ez du Irati, posible da eskalatzaile izan eta bertigoa izatea? Nunbait irakurri dut bertigo pixkat ere baduzula. Bai, posible da, pixka bat bai, jode. Bai, gainera Mallorcan ibili mintzanean 15 metrotik gora ja biratzen un itxasora, eta zaten nahi, zelako beldurra. Bai. Bai, bertigo pixkat bai, baino... Hombre, ez dut uste denik bertigo patologikoa, bestela ezingo nun eskala, baina batzutan bai, errespetua batez ere, eskalatzen ari zarenean, eta ikusten duzunean, azkenengo seguroa dagoela zure hankatik metro terdira, eta urrengo hasta egin duen, eta zetu duzu, erortzen baldin manaiz, 10 metro ditut zintzilik geratu arte, eta jode horrek ematen du, errespetu pixka bat, esan. Eta hor tirazo hondi xamarra izango da, ezta? Bueno, aseguratzailea fin badabil, ez dago inungo problemarik, eta normalen erorketak izaten dira dinamikoak, azkenean sokak, espresek eta aseguratzaileak eramaten dute kolpe guztia, orduan iristen zaizuna ez da horren beste, orduan ez da oso kolpe handia. Gustatu zai terminologia, erorketa dinamikoa. Bai, nik esaten dieta aseguratzaile, dinamizatu erorketa, mesedez. Bere ala ulertuko dute, hori ulertzen ez duenak. Baina parriten dira. Bueno, Irati ikusi dugunez oso gora iritsi da eskalada munduan, Baltzola gogoan dugu, gura mugarri izan zen zuretzat, hain segur, oso pauso garrantzitsua, ezta? Ze zailtasuneko zenura, 8 fe zen. Bide hori lortu zuen zenbagarren emakumea izan zenean? 16garrena mundu mailan. 16garrena mundu mailan. Beraz, bai, oso gora iritsi da Irati, baina gogoan ote ditu astapeneko urratsak? Bueno, nik Irati ezagutu nun, izango dira, ez dakit, ja 1993 da 94 urte horretan edo. Egiten nuen klatzak eman, pixkat eskalada eta mendiko monitore bezala. Gau ez mendiko zeharkalde egiten genitun, kobazuloetara bizitak, eskalada irtera egiten genitun, baina eskalada irtera batutan oso berezia eta farregarria ere bai ez. Akordatzen nahi, zinauterietan ere mozorrotuta joaten genela igual Hueskara, Arrilosera, oso gaztetxoa zelarik ere, Marrokozera eta dena egin genure lehengo bidaia, eta oso oroimen hona dauzkat. Garai hartan zen, neska nahiko isila, eta gero aldi berean ere, grina handia zeukan, gauzak egiteko orduan, ez? Zikitzen zian pixka bat zerbait gehiago. Etzen konformatzen igual, irtera bat egin, edo eskalada saioa egiten genuenean, bere buruari pixka gehiago zikitzen zion. Gubiok, ez dakit, lortu zen olako kimika berezi bat, ez? Eta harreman hori mantendu izan dugu urte askotan, ez da? Lagun min bezala daukat. Orain arte bezala, jarraitzeko, eta nahi duenean, pareta luze batean elkarrekin topo ingo dugula. Sorpresa polita. Bai, ala? Hor pizti agertu da, baina nik uste traskibapen oker bat izan dela. Hau, asko diko piztixe da. Bai, piztixe. Piztixe kapullo. Que grande. Bai. Ze hor ditzapen politak. Gainera, esan aurretikan buruan neukan Rigloseko irtera hura. Pelukarekin eta kasko gainetikan peluka jantzi eta piztik ere gona bat uste jantzi zuela eta ilauteritan egin genuen, bai. Zure lehen biziko pausoak izan ziren? Bai. 1000 abentura Marrukozera joan ginean ere, eta aste santutan, kanpoan lotan ibiltzen ginenean, kristo notza pasan aste santu hartan. Eta Patagonian? Patagonian ere hotza pasan nun, bai. Gu jauzik ibiliko gara konturatuko zara berehala. Eta berriz ere ara ingo dugu jauzi, oso logikoa geratu da gainera, hotzak Patagoniara eraman gaitu, eta munduaren azkeneko konkistatzailera itzuliko gara berriz ere, han Iratiren partaidetzak polemika bat baino gehiago eragin dueta. La contrincante es la otra ahora, ¿eh? No entre tú y yo. No, es que nos están comiendo el torrao. Ya lo siento, pero no me puedo fiar de lo que me dices. Me puedes decir misa. Yo solo puedo fiarme de lo que vemos nosotras y punto. Somos rivales, tío. La suerte de la novata le va de puta madre, la suerte de la novata. Juanito, no te quejes tanto, tío. ¿No me quejas? Bueno, hay indicios. ¿Indicios de qué? Bueno, la cazuela está negra. Fuego, que no es cierto. Hemos hecho nosotros. Eso, entre capitanes hay un código. A ver, te vas enterando, hay un código. Pues explicármelo antes. Me parece una falta de respeto a los participantes. ¿Le vais a echar un capote a Irati?
no le va a ayudar en absoluto, todo lo contrario. No grites mucho, Juanito. Te veo un poco gruñón para las chicas. Yo creo que tiene que aprender a llevar un equipo de chicas. Que no iba a valer yo para las chicas, no iba a valer. Una, en este caso, nos adelanta los acontecimientos y ahora, mira, táctica lista, la que las lleva todas a raya, va y palma. Gracias por lo de lista. A poco que comas se te llena la tripa. Nosotros hemos comido menos y hemos trabajado más. Y aquí estamos. Hasta que no empieces a ser menos cascarrabias, no te voy a dar las gracias, Juanito. Cortés ido hasta allí, Juanito da unas vueltas, no sé. Parece que les pica el culo o algo, no sé. No pueden estar sin quietos. Que están haciendo un papel y dos que tienen poco cerebro. Ez da gauza ederra ipurtiko azkurea, Horregatik biliko ziren oinez. Ez que egun hori izan zen increíblea, nik genuen ulertzen ezer. Kau, iritsi nintzen beranduago baita ere kanpamentu horretara. Eta nik ikusten ditu Juanito eta Korta, handikan oinez gora eta bera. Bueno, suertea izan zenuen, zu etzintuen egurtu beste zera horrek. Arrazoirik ere Gorila ez horrek. Juanitok ere ez. Ja, ez dakit. Ez erresateko astirik ez zion eman. Konturatu zenerako, antzeon... Nik uste nuen bilatzen zuela, hori, espektakula berak, Juanitok berak esaten du, reality badala eta espektakula eman behar dela, ez? Bueno, horretarako, ez? Ematen dute bi hauek. Nik uste gero eta gutxiago bortxatzen dutela beren burua. Ez aldaude gero, urtetik urtera gero eta okerrago. Ja, igual urduri bestire egongo, ez? Gero eta naturala boingo dabe... Hori ba. Bai. Baina hor, bideoetan eta irati zube, bueno, ez dakit, ikusten zara zure burua defenditzen, edo, bueno, ikusten dire irudizek ez, baina gero hemen, bai debatien eta agertu izan zarenien, polemika guztizetatik urrundu zara edo esara horretan sartu. Erabakit eukizen duen sartzie, edo desberdin ikusten dozu zuke guztia guretzako Jesukriston polemiki edana. Bai, eske desberdin ikusten dut niretzako, hemen Juanitorekin jarri dituzuen irudi guzti horiek, eta maten elkar gorroto dugula, eta benetan nik ez dut horrela sentitzen, bai esaten izkiola gauzak aian, Juanito, eta izugarrizko prontoa, eta botatze dituela botatzeatik, eta askotan da, Juanito, bale, saitu zaitez, eta geritzen gugu, da igual bai esaten izkion gauzak, baino, ez da, sin más, nik ez ditut hartzen hola, ez dut ikusten nire burua defendatu behar, orduan zertarako sartuko naiz polemiketan, eskenean nik dakat pentsamendu bat, eta beste batik izan dezake bestea, nik ez dut konbentzituko, eta naute konbentzituko ez da ere, listo. Zure irriak eta etzitzezkian bat ere gustatzen, Ja, ez dakit. Probatu beharko luke parre egitera, oso divertigarria. Hor nik uste dira, hasieratik hartu dela ja, ez? Berak esaten da, tenemos que ir a por esta. Lehenengo bi probak irabazite, da, karo, eurek veterano izen da, nik uste hasieratik ja enfila bihotzu dela. Hala esaten du, no, está comiendo el torrao. Eta gero nik uste dira, Juaniton kasuen, kapitain aldaketa hon zanien, proba duelo irabazi ben, eta jateko barik gelditu zanien, eta bere taldekoekin itzuli gerre egon zanien, nik uste gehiago dela pikia baino da hori, ez? Amorru, ez? Berak ez da bela irabazi da, eta behin irabazita gainera ezin izin da bela jan, ez? Da nik uste dela atzetik datozen gauza guzti horrekin, ez? Igual hortikan etorri. Nik ikustu pike sano bat moduan, igual, gero telebistatik ikustu zu da, ezer ez dakienak, pentsa dezake, gondala hor zehose, baina pike sano, eta gaina nik ez dut nioen hola purpat pikatzatik ere, kaskarrabia, eta holako, ez izan demola guztia hori gruñon da, eske, ikusten nun da, Juanito, gauza itez apur bat. Edurretako irudi hori polike bada esazten da nien esaten, mira, eki la lista ez dakizer, egize da, zuk botaten deutzezu antzauzienin batzarleku horretan, botaten deutzezu, ez tozu jakingo neskak idatzen, eta kasualidadie, irabazten deu berak ez, orduen, batzutan igual dan ateraten dugu lekutik, baina igual guk eukiko gunkezen reakzioa dien. Nik esan nion, zorionak gainera egin zuten kriston proba egun hartan, eta bai Lurrek eta bai Kristinak tirain zuten, baina topera eta Juanitok ere lan handia egin zuen da. Gainera esan nion, egin duzue kriston proba, baina nire tortzea hola jarrera horrekin, nemeaz las gracias da gizen. Zer da duzu esatea, sin más. Ez dakit, reprotxatzen moduan, ez? Eta oso ondo irabazi duzu, baina zer nahi duzu
zer nahi duzu gehiago esatea. Omenaldi bat? Bai, eski hori da. Omenaldi bat nahi baduzu eskatu produkzioko eta igual egingo dizute. Aurrez ezagutzen zineten, ez? Juanito eta zu, ez zineten ezagutzen. Bai, izenez bai, noski. Izenez bai, baina bestela. Dia gaztiztarrak izanik, horrek ez du balio izan ezertarako, ez? Harremanako begoak izateko, edo... Ez, azkenean Juanito biltzen da mendi munduan, eta ni gehiago eskaladan, ez? Eta gehiago, lehiatzen ibili naizenean, ibili naiz rokodromoan sartuta, hori izan nire bigarren etxea, o igual lehenengoa. Gainera, Juanito ez alda Gasteiztarrekin, bere herritarrekin moldatu okerren? Agian bai, hori dirudi. Manurekin ere izan zuen horako historia bat, eta bai, dirudi. Gero, Krisekin ere bai, zerbait, ez da, edo... Krisekin ere gizun zuen? Edo, berak. Bueno, bera bialdo eban... Bai. Bueno, jarraian, lehen esan du, iratik zozokeria asko egin zuela eta gutxi agertu direla, gaur batzuga ertzen ari dira, eta ondorengo irudiak ere benetan irrigarriak dira. Vamos a comer debidamente caliente. Digo debidamente caliente porque es el nombre científico que hay que ponerle. Y lo hemos pasado regular. Falsa y una hipócrita. Aprendió de sus compañeros. Eso no se hace. Así de alto. Yo creo que es un poco... Ez dakit momentu egokize aukeratu zertun hori etxeko. Egia esan, Horria bueltan zentozten. Bai, irten da, egintzen akordatzen, baina besterik gabe ez dakit, eske ikusten, nik nator mundu batetik, gaudena denbora guztian tontoaren egiten, eta gure artean oso normala da tontakeriak egitea, ez? Eta agian beste kuadrietan ez da hola, ez? Orduan, niretzako tontakeria dena agian beste batentzako igual izan daiteke olako... Iraingarria, ez? Hori pentsatu nahi dut, ze bestela ez dut ulertzen orain entzun ditudan komentario, una falsa y una hipócrita. Gilipollas ere bai. Joli, bueno. Nik argi eta garbi ikusten dute, maliziari gabe egineko keinuak direla azken fina, baina akaso, honintzak esan duen bezala, etzen momentu egokiena, ez? Eta akaso jendeak horrexegatik gaizki hartu zuen burla moduan edo... Bai, ez dakit segatik. Osea, niretzako momentua da gogoa daukasunean, ez? Eta igual momentu horretan gogoan eukan keinu horiek egiteko, eta egia esan ez dira Juanitori eginak, Nik ulertzen dut kamari aurrien egonda, ez dela izango hain inozoa Juanitori keinu horrek zer izoan etxeko, ze badakizu handi... Agertuko dela. Agertuko dela, orduen, nik benetan ikusten dut, izen zala tontokeri betez, baina igual berak bai hartu dugu, ez? Komentatze ban, ez? Berak bere filosofia momentu bat eukio ala da, olako hitzonak esaten, behin gauza honak esaten da biela, ja dana estropeau zen du. Bera serio ari da, eta ondoan, bera egoan kontetan bere esperientzi txarrori militarragaz da filosofetan ez da zuatzien holan esango ban, ya estamos, barriro. Nik historia hori igual entzun da bio hiru aldiz, ez? Eta igual... Ez que, grabatuta daude gauza batzu, beste batzu ez, orduan gauza batzu zuentzako berriak direnak edo kamerara lehenengo aldiz komentatzen ari denan, nik igual entzun da, ez? Eta segurazkien nintzen kaso egiten hariko, eta, karo, programatik irten da. Kamera da, olako making ofeko kamera txiki horietako bat, eta, olako kamera txikiek emate dutela gogo gehiago horrendik antontoen egiteko, ez? Eta, ez dakit. Momentua izango zen, ez da, nik benetan nizkiola Juanitori egin, eta, txartu hartu baldin baitu, ez dakat ningo problemarik barkamen eskatzen. Txartu hartu ote ditu ba, denbora puska bat ere pasatu da, eta ara zer kontatu digun Juanitok berak, pasarte xeleberri horri buruz. Bueno, pues son muecas y son cosas pues que al final, cuando uno las ve, pues no tiene que hacer otra cosa más que reírse. Bueno, ez du ematen hain gaizki hartu denik. Benetan esango du, ez? Espero dut. Bestela bere gezara. Zilatu iruditzen kortak eta berak alkarri esaten dutzi izenak eta gero, platoan eta laguna agertzen di, eta batien laukeinu inosogaki gilipollas eta... Sentsazio hori daramat. Normalean, nahiko zuzen, ez? Ibilizan naiz, eta igual bai egin izan ditu tontakeria batzu, gero hori kaka pastelana ere, izan izugarrizko tontakeria, eta baita ere, kristonak, ez? Eta Juanitok eta kortak kristonak bota, gainera biraoka baita ere, ez bakarrik. Eta nik tontakeria pare bat egin, eta zuzenean kriston erasoa, ez? Eta egia esan ez dut ulertzen, baina, hola izango da, eta listo. Besterik gabe. Bai, hombre, nik komentatzeko lehen komentatu dena. Eukio da ziratik pike bat, eta batez be Juanito, ze kortakin ez tozu eukio nolako hainbesteko, ez? Pikeri, baina Juanitok igual mantendu dau momentu oro, ez? Eta nik bai usteot, euren artien eukiko da esan
keinu horrek edo ikamoika guzti horrek, seguro txistera hartuko dela, baina zurekin nik uste duki dabila hor, hasierako pike bat, ez? Sentsazioa da, hori, ezin naizela irten nire bidetik, ez? Irteten maldimana ez ja, hor da, edo nor zai erasoiteko, ez? Eta, jo, ezin da, hola izan, lasaia naiz, baina, jo, nik ere baitu nire amorru momentuak, nire aserre momentuak, edo tontakeria momentuak, eta eskubira daukat beste donor bezala, apur bat, irteteko, ez? Eta, ez dakit, ematen du hor, edozen txikikeriakin ja, bere ala dataz. Bueno, Kortarekin eta Juanitorekin eta Patxada gehiago zera hitz egin dugu, Xegoneren hitzak ere bildu ditugu, hori da elementua. Hori da elementua. Bueno, hauek denak, eta Iratirekin jarraituko dugu oraindik, hauek denak, bere alaxe izango dituzue, iragarkien tartetxo laburronen ondoren, orain txer. Haz elementua Xegonen. Jaun Andreok, hainbesteko garrarekin txaloak jotzen dituen publiko hau zarauztarra da. Ezagun dute. Hola. Eta gure gonbidatu nagusia berriz, Irati Anda Gasteiztarra, eskalatzailea, bertsolaria, konkistadorrean kondorren kapitain izan dena, eta kapitainen artean, aipatu dugu, eta zuek ere igande gauetan ikusi duzue, Ikamika ondixamarrak izan dira. Zer esaten ote dute, denbora pixka bat pasatu eta gero, zer esaten ote dute Juanitok eta Kortak Irati Andaz? Nolako oroitzapenak gorde ote dituzte? Zer nobata ondo indula, ondo, ekipoa ondo ikusi dut eta ondo, ikusten da, físicamente areko baino goto dagoela, eta ikusten dut ondo indula kapitan bezala. Ha inculcado mucho a su equipo, pues esas ganas de querer ganar y de querer demostrar que aun siendo mujeres, que por supuesto lo pueden hacer tan bien o mejor que nosotros. Nahi hon hori kapitan egon neska intartin. Gure neska Irati ontzen bezala neskeken, pues ni neskin tartin kapitan. Gustatiko zeiten, Neri txarrik ez ditin, mitza eta aurpegi ez dit nire aurrien nekin ondo portatu da, da ni horrekin gelituko naiz. Telebistakoa ikusi denakin, Beak esan berko duen eregatik zerbait. Recuerdo aquel lance que tuvimos, aquel juego que hicimos en la nieve, no fue un comportamiento al final exquisito el que tuvieron con Juanito. Ganamos la prueba y luego no hubo un cierto reconocimiento, pero no se lo he hecho ni en cara, ni muchísimo menos ni a ella ni a ninguna de sus compañeras. Que no iba a valer yo para las chicas, no iba a valer. Una en este caso se adelanta los acontecimientos y ahora mira, la lista, la que las lleva todas a raya, bai palma. A ver, noiz ikusten gehan, musu hondik bat emateko, laizte ikusiko geloski eta aurrea, aurrea. Venga, gero arte, guapetona. Cuando nos veamos por Gasteiz, pues evidentemente nos tomaremos unas cañas y hablaremos y disfrutaremos de todo lo que hemos pasado en el Conquistador del Siglo. Guapetona. Kortari esan bitu Eta Xegonek bai gozatuko zuela zure lekuan, neska zinguratuta. Seguro, zalantzari gabe, autentiko, Xegonek autentiko. Anda no muti hartien. Azko gureko bien igual zure lekuen egoti eta horregatik etorriko ziren hainbeste kritika, no jakin. Ikustu dut horre komentatzearen ez, zelan ze jarrera ikusi da neuren bidizuen oin, aser eta pike guzti hori angel dituzala, ez? Guk askotan komentatu dugu partaide guztien artien, eta bai ikusten da, etxetik igual, ikusten da benak, ez dakik gure artien zer bizi izen dan, eta askok ikusiko dabe, ez? Pike hori benetan dauela, baina ikusten da, bueltan gauza baretu jen direla, ez? Bai, eske, ni pentsatezun ikusi ez da, Juanitok nola aipatzen duen hor kutxen proba horrena ere, harritu inau bere pentsamendua, enun pentsatzen minduta zegoenik ez nun pentsatzen rekonozimendu bat bilatzen zuenik ere. Ez dakit, osea, sin más. Txokolati pezera deoz. Berak dino ezetz baina behin da barriro esaten dugu orduen igual. Bai, igual, bai. Eta eman genion
txokolate puska bat gainera. Irati, edo hartu zuen. Ez, eman genioen. Iratian da bertsolariaz ere hitz egin behar dugu pixka bat. Serapioren letxugak janditut nik usu, baina gehienez nik gaur jasoitut bi musu, ta zure figurina nei ezaldu aizu, titiak zilborreraino iristen zaizkizu. Tralai, laralai, laralai, iristen zaizkizu. Beno, balen, eskaladan eman zituen lehendabiziko urratsetan bidelagun eta maixu izan zuena ezagutu duzu, Azkoitiko Piztixe, eta orain berriz bertxotan maixu izan duenaren agurra datorkigu. Burura etortze zait, lehenengo gauza Gasteiz, gero bertso eskola, gero bertsolari bat, eta gero eskalatzailea. Eta orain ja, konkistatzaile paper horietan ikusiet, baina lehenengo orden horretan. Bertso eskolara joan nintzeni, gauza berriak probatu. Gasteizen bertso eskolan nire ikasle izan nuen, eta bizpahiru urtetan edo ia astero ikusten gendun elkar. Orduan neska koskor bazan, oraindik ere gaztetxoa da, orduan oraindik gaztetxoagoa, eta gero ja Gasteiztik jun nintzanean ikusi nuen nola eskalatzaile bere ibilbide hortan nola igozan, gorantza, ez paretean bakarri, baizik eta goi mailaraino, eta geroztik desenteetan edo, askotan elkar ikusi dugu eta beti eduki dugu harreman on bat, ez da harreman polita. Oraindik ez dut bertsolaritza behar beste degustatu. Poz ematen dit oraindik bertsotan ikusten zaitu dela, eta bakizu edozein saiotan etorri eta han elkar ikusiko dugu. Ia elkarrekin kantatzen tokatzen gara. Jon Maiaren agurra. Egiz eba aspaldi bili zinela bertzotan, urte asko eta gero arabako txapelketara buelteu zara. Zelan bizi izen dozu rebaibala? Jo, harritu naiz ez, apur bat burgo gorra naiz, eta izan da oian pereak ez duen moduan kontra la pereza, palos en la cabeza, gehiagi entreno gabe han jun naiz txapelketara, eta pare bat saio ondo, beste saio bat apur bat kakasarra, baina, bertxolaritza hola izaten da, batzutan eguna ez dagoenean, eta baitut oraindikan doinuak eta rimak pixkat erdoilduak ez, baina buelta izan da, oso gustora hartu dut berriro bertxolaritza, eta pena ez daukat denbora gehiegi entrenatzeko eta hola ez, orduan, apur bat, berezkoarekin, hori da, berezkoarekin tiratzen, eta esan gustora, baina badakago pixkat lantzeko, pixkat entrenatzezunean berdin da bertxotan, kiroletan desberdin gozatzen da. Erdoiak endu beharra dukazu. Bai, pixkat bai. Irati bertsolariaz zer diote Gasteizen bertan? Erantzunaren bilagoa zen bertako emisora libre, independiente eta veteranora. Arratsaldeon entzule maiteok bertxoko entzuten ari zarete Alabedi irratiko bertsolaritzari buruzko programa bakarra, baina ez horregatik txarrena. Eta, zer moduz, kapitain bertxo? Oso ondo gauza, aspaldiko partez. Aspaldiko partez, bai, ez dakidana nun dauden Bert eta Xoko anderea. Bert, igual egongo da bere txapelakin gozatzen, hortik zehar, eta Xoko andereñoa berriz, auskalo nolako arkaitzetan galdu zaigun. Bertso eskolan neska pilo bat eduki ditugu eta egia esan garai hartan beraz izenean zeuden neska guztietatik pixkat aurrera egin zuen bakarra zela eta bere izaera bereziagatik. Irati iazko txapelketan gurekin irten zen eskola zorroztu taldean, nik oso momentu gogoratzen ditut adiez kebapean bertxotan egiten. Nik uste bertxotan beti bilatu izan duela bertso ederra, eta hori askotan zalea da. Ala Irati, guapa, ia segitzen duzun izaten orain bezain simpatika eta martxosa eta
eta kementsua, eta, esaztu, bertxotan segitu behar duzula, eta eman behar duzula, atxeden aldi horretan pendiente geratu dena. Patagonia aldean irati indartxu, Kortan genioa eta Juanito Pikachu. Baina denetan nola den naturalena, Alabedi irratitik musu beroena. Eskerrik asko Alabedi irratiko lagunei. Gaur, ez usteko batzuk eman dizkizugu, ez? Bai, polita gainera. Bai, bueno, azkenengoa daukagu. Ez ustekoetan, ez ustekoena. Bai. Ai, ama. Elkarrizketa honik bukaera emateko, iratiren historia lehen momentutik jarraitu duten bakarrak ezagutuko ditugu. Nik gogoratzen dut ikastolara juntzen lehengo egunean, negar zotinka, nola agartu zen autobusean, aita ama oiuka eta negar zotinkan, eta pentsatu nun kontxo. Agian, babestu egi izan dugu etxean, eta ama aita zulo bihurtu zaigu, eta bildu nintzen. 7 urtekin hasi zen idazten, olerkiak, eta hori beti eukidu afizioi. Sukaldaritza, eskolanak. Sukaldatzea. Gainera, txikia zela ere, 8 urte zituela, esan zuen, zergatik ez du etxian edo ez dut egiten etxian olako bizkotxorikan eta banua saltzera horra. Eta etxian prestatzen zituen bizkotxoak eta gero etekina berarentzat. Inpernuko makiloiek ere egiten zituen etxian gero lagun artean eta eskalatzain artean saltzeko. Kanpoan oso garestia dira, nik merkeago ingo ditut eta salgai ere. Jarriko ditut, eta hola. Bi maitasun hoien artean aukeratu behar izan zuen garai batean, bazun eskalada batetik, bersoa bestetik, eta azkenean, apostu edo aukera bat egin zuen. Guk bersolaritza nahi gainuen. Digo, lehenengo emakumea, baina badugu Maialen orduan. Bueno, Irati, gure aldetik, egoizen aldetik ere. Hori, badakizu, hori. Gora begira, mugarik ez. Amatxo eta Itatxo, Irene eta Kandido. Eta gora begira, mugarik ez. Bueno, Lierni, Etxe eta Onintza eskerrik asko gaur elkarrizketa honetan laguntzeagatik. Iratian da behon daizula, eskerrik asko ongi izan. Bueno, ez duzu... Ondo? Esan dizut, ez zenuela kezkatzeko motiborik. Konkiz asko. Que haya unas leyes más tajantes. Ez gaude baterea ados horrekin, hori bezeroak ez dialako desagertuko. Tristeana da, horren aitzekiakin, bapaino gehiago dirutan sartzen dela. Jaun Andreok, hitz egin dezagun orain sexuaz, ordaindutako sexuaz zehazki. Sexuaren truke ordaintzen duten bezeroak zigortu nahi ditu Frantziako gobernuak. Prostituzioaren bezeroei isuna ordainarazi. Jarrera horrekin pertsonen salerosketa sareak ere sustatzen dituztelakoan. Joan Alaseras, prostituzioaren bezeroak zigortu egin behar aldira, Gabon. Baita zuri ere, Xavier. Baietz prostituzioaren bezeroi isuna jarri beharko litzaiekela pentsatzen du Roselin Bachelot, Frantziako osasun ministroak, eta Frantziako parlamentura eraman nahi du lege proposamen hori. Zertarako, prostituten bezeroek argi izan dezaten edo uler dezaten pertsonen salerosketa sareak sustatzen ari direla. Ministroak uste du prostituzioa egiten dutenek ez dutela bere borondatez egiten. Bezeroi isuna jartzea modu bat izan aldaiteke prostituzioarekin bukatzeko? Sería una forma de cortar el servicio a esta gente que no podía estar en la calle y al final pues no estarían en la calle, los tendríamos igual dentro de los clubs alternes. Estamos ya hartos, tanto de Pinar como de San Miguel, estamos hartos de que todo nos venga a esta zona. Que haya unas leyes que
más tajantes. Ez gaude batere ados horrekin, hori bezeroak ez dialako desagertuko, jarraituko uteako baita ere, prostituzioko zerbitzuak eskatzen, eta azkenian, ze ondorioak ekarritza eska gauza horiek, azkenian, pertsonak, prostituzioan aitzen dien pertsonak, azkenian egoera izkutatuagoa batian eola egotia, ez? Espainiako hainbat tokitan prostituzioa kaletatik ezkutatuta dago, baina egia da klubak eta prostituzio etxeak existitzen direla eta legalak direla Espainian, Frantzian ez bezala. Frantzian klub hauek existitzea edo legeztatzea erabat baztertuta dago, badirudi Frantziako hainbat parlamentarik Katalunian dauden beste zenbat prostituzio etxe bisitatu zituztela eta erabat iztuturik atera omen zirela bertatik. Zer da hobeto? Bezeroi isuna jartzea ala prostituzioaren baldintzak hobetzea. Guk emakunderi galdetu diogu. Askotan seguritate eta orden publikoaren izenean egiten diren neurriek egiten dutena da prostituzioan aritzen diren emakumeak urrundu, herrietatik, hiriengandik urrundu eta beraien beraientzat arriskua asko handiagoa izaten da, ezkutuan aritzen dira toki ilunetan, ikusten ditugun tokietan, eta areagotzen da beraien ahultasuna. Prostituzioan aritzen diren emakumea babestea, eta hori baldin bada bestelako neurriekin batera martxan jarri beharko lituzkete, bestelako babes neurriak edo emakumei lan aukerak emateko bestelako neurriak. Ikusten denez, hemen gurean inork gutxi ikuste du prostituzioa desagerraraztea posible izango denik eta kalean galdetuta antzeko iritziak lortu ditugu. Bai, desagertu hori ez da ingo. Zeatik ganen, bizten neozea kaletan ez palima, bisotan ez palima, kotxetan tokatzen legun. Hori bukatzeko modua dela ez existizia. Hori da netzako gauzarik importantena. Hori zaila da. Nik uste mundua danetik prostituzioa izan dela. Eta nahi duana joan, da nahi ez duana ez joan. Nik uste martu dena zara legalizatu. Orduan guzti hori hobeto mango zala. Adibidez hau partxe bat besterik ez da? Bai, nik uste baiet. Gaizki. Bakoitza nik uste librea dala nahi do nahi txeko. Nik uste prostituta dienakean aldetin, baita igual behar ez ziten duela o ez duela iken, hoian asuntoa da, batzu nahi badu eiken gogue, beste batzuk ez, baina behan bila juten danara igual izangoa, zerbait egatio, ez da? Prostituta den bila juten dana, ez da, hongo, sin mas. Tristeana da, horren aitzekiakin, bapaino gehiago dirutan sartzen dela, ez? Eta emakume horiek aprobetxatuaz, hoien necesidades aprobetxatuaz, dirua beste bazoa jasotzen dute. Zein da zuen iritzia, prostituzioaren bezeroi isuna jarri beharko litzaieke bai ala ez? Eskerrik asko, Joana Laseras. Hona hemen, gai honi buruz, gai arantzatsu eta eztabaidagarri honi buruz hitz egitera bildu zaizkigun eleketariak. Asier leku ona, Iesaren kontrako Donostiako elkarteko kidea, gabon Asier. Martin Barribuso, filosofoa, ongi etorri? Gabon. Gurekin da Josebe Iturriotz berdintasun agentea, ongi? Ongi. Iban González, irakaslea, gabon? Jose Andres Etxeberria, itzultzailea, gabon aspaldiko? Gabon. Eta Ana Reka, soziologoa, gabon eta ongi etorri. Kaixo, gabon. Beno lagunok, Bachelot Frantziako ministroak baieztapen tinko bat egin du. Prostituzioa inoiz ez da borondatez, norbere borondatez egina. Martin, ados altzeude? Hori sexu langilei galdetu beharko litzaieke, eta galdetzen zaien gutxi hoietan, agertzen da gehienak borondatez daudela, engainatuta hasi den portzentaia bat egonda, beti ikerketetan beti agertzen da, baina behartutako hori bahituta edo erabatean mehatxuz edo daudenak gutxiengo badira. Duan, gutxiengo hori debekuaz ez da babesten, normalean debekua zenbat eta estuagoa, zenbat eta zigortuago izkutuago egiten da. Suedian ja esperientzia egin da, Suedian momentu honetan bezeroak zigortuta daude,
eta horrek bakarrik izan du eragina kaleko prostituzioan, gainontzekoan ez dauka eraginik. Eskutarazi egin du, kaletik eskutarazi. Eta horiek dira, eskalan, prostituzioaren eskalan, beheko mailan daudenak, eta horiek egiten diena da, eskutatu, eta ondorioz, eraso gehiago sufritu dute, arau hori indarrean dagoen bitartean, eta bestalde batetik, sexu bidez transmititzen diren gaixotasunen kasuak ere, areagotu dira, oin uste dut estabilizatu dela, baina froga bezala preservatiboa erabiltzen denez, poliziak isuna jartzeko hori frogatzate hartzen duenez, bezero gehiago alegintzen da preservatibo hori gabe harremanak izaten, eta hori izan da, bigarren mailako ondoriotako bat. Suedian prostituzioak ala ere hor segitzen du, eta, bueno, azkenean, babestu ez du inok babesten neolako neurriek. Jose Andres, zu ados altzaude Bachelot ministroarekin, prostituzioa inoiz ez da norbere borondatez egina esaten du. Beti behartuta egiten dute denek. Nik honetan esango nuke, araua, salbuespena dela arauaren frogapena. Hau da, kasurik gehienetan, egoera honetan dauden emakumeak, eta beren gorputza saltzen duten emakumeak edo, egoten dira eien borondateren aurka. Eta maila desberdinetan. Kontuan edo behar dugu beste alde batetik, emakume hauek kasurik gehienetan esaten direla, bai hezkuntza aldetik, bai diru aldetik, bai familia aldetik, eta egoerarik txarrenetan daudenak, egoerarik txarrenetatik atera direnak, edo egoera txarrenean bizi izan direnak, eta egoera txar horietan egotaren ondorioz joan direla edo amaitu dutela kasurik gehienetan egoera honetara. Orduan, egoera hau ez da desiragarria haientzat ia inoizko kasutan. Beti da kaltegarria, beti da baztergarria. Azken batean, haien duintasuna galtzen dute, emakume bezala, haien balioa edo ez aitortzen indikete inora, gizartaren aldetik, bezeroaren aldetik, bezeroa zigortu behar dela, bai, hemen matxismorik handiena dago sartuta, gizonak zer uste dute, hauek direla objetutzak, eta bakar-bakarrik plazera lortzeko direnak, eta abar, eta ezer egin gabe gero umedun utu dezaketela, eta hor ponpon, edo ez dakiz arazo, transmisioa dela, eta ez dakiz zer, eta gizonak zer, hemen matxismo hitza, asumeratu behar dugu, gizonak zigortu behar dira, ez dago eskubiderik, era honetara tratatzeko emakume hauek. Bueno, denoi eskatu nahi dizuet, interbentzioak pixka bat laburtxeakoak egiten saia zaitezten. Asier, gainerako ona behar bada irudipena edo ustea izan liteke, baina zuk lehen eskuko informazioa daukazu honi buruz. Prostitutekin, astero aritzen zarelako lanean. Egunero. Eta badirudi beste mundu... Eta zein da, zuk dakizuna zer da, behartuta ari dira? Inorrez da bere borondatez ari? Bai, badaude. Bere borondatez aurka lanean ari direnak badaude. Eta horien aurka joan behar dugu, eta horiek denuntziatzeko baliabideak baditugu elkarte bezala. Pasaporteak kenduta daukatenak eta isuna jartze egitenak bere etxeetan lan egiteagatik eta horiek denuntziatu egin behar dira. Baina horiek gutxienak dira. Badirudi beste mundu batean bizi garela. Nik hilabetean elkarte modura 500 pertsona inguru bizitatzen ditugu. Eta hilean. Eta libreki Gipuzkoa osoan. Eta libreki erabaki dute prostituziora dedikatzera. Eta ez dira denak perfil bajukoak edo ikasketa bajukoak askok, etorri dira onera, aurkitu dituzte beste lanbide mota batzuk, han esplotatu zaie, eta erabaki dute ontara dedikatzera diru gehiago bat irabazteko eta benen aukerak izateko. Atzo bertan egon nintzen etxe batean, 3 pertsona zeuden lanean, 3 artean ordaintzen zuten alokairua, 3 jartzen zituzten beren anuntzioak iragarkietan, beren prezioak jartzen zituzten, egiten zuten eta ez zuten egiten aurkezten zuten iragarkioetan, horren aurrean nik ezin dut onartu inoak esatea horiek beren borondatez aurka daudela lanean hor. Hori ezin dut onartu. Ana? Nik uste dut prostituzioari buruzko eztabaida asko sakonagoa izan behar da. Ez da bakarrik lanbide bat pertsona batzuentzat. Gainera, historian zehar, lanbide horretan, ibili direzenak beti izan dire pobrenak. Eta gizarte mailan bajuenak, ez? Orduen, eztabaida sakon bat sortu behar da gizarte honetan, eta ikuspegi guztietatik, ze nik uste dut gure gizarte honetan askatasun osoz, bizi gaitezken gure sexualitatean. Eta balore gisa, derrepente lanbide bat mantentzea diruaren truke
sexua izatea, nik uste dut ez daukala logikarik. Ez daukala logikarik. Oin, askatasun osoz egin dezakegu nahi duguna. Eta ez dago oztoporik egiteko, gure sexualitatea bizitzeko momentu honetan ez dago behar inolako oztoporik. Orduen, zergatik mantendu diruaren truke sexu izatea. Nire ustez kontrakoa da. Bueno, a ber, erantzuten pixka bat eta labur erantzungo dut. Batetik, egon dira emakume prostitutak oso aberatsak, intelektualak, kortesanak, botere munduetan sartuta. Bai, zuek ez esaten duzue, baina bai, egon dira. Bestetik, egia da, debatea sakona izan daiteke, baina nik lotu nahiko nuke beste gai batekin eta dirudi hor ez dugula esplotaziorik ikusten, egia da emakume batzuk prostituzioan tratatik etortzen diala oso gutxi, eta nabaritzen da nortzuk gauden putekin batera eta nortzuk ez, eta nortzuk hitz egiten dute beste toki batzuetatik, baina nik adibidez, etxe barruan lan egiten duten emakumeek hiriburuz hitz egingo nahiko nuke, zergatik horiek bai darela esplotatuak eta tratatuak. Eta zentzu horretan, lasai asko ditugu emakume inmigranteak gure etxetan esklabutza egoera batean gu lanean ibiltzeko lasai asko eta putekin horrelako hizkuntza moralista erabiltzen dugu, ez? Orduan, tratak bereiztu egin behar dira gauza bada sexu langilea izatea, eta beste gauza bada trata egotea. Eta trata egon daiteke edo non, ez bakarrik prostitutikin. Eta gero beste joku bat, iruditzen zait oso importantia ez biktimizatzea eta hotxa ezkentzea. Biktimaren jokua normalian erabiltzen da esateko zu biktima zara eta nik zure izenean hitz egingo dut. Eta momentu honetan behar duguna da beraien ahotsa ona ekarri. Kasualidadea hemen ez dago putarik, nik egingo du putarena, asko berdintzai gainera, eta guk hori erabiltzen dugu dena gara puta zentzu batean, eta gustatuko litzaidake hurrengo batean posible dugun beraiei entzutea eta lehenengo pertsonan beraien egotea eta errebindikazio hori ona ekartzea. Iban, zuk ez alduzu sinesten batzuek beren borondatez egiten dutela lan hori? Nik uste dut baietz. Ez dut uste horrek esan nahi duela beti beraien naiz eta beraien borondatea izatea erabaki ona denik. Uste dut batzuetan pertsonak bere borondatearen izenean jokatzen dugula, baina askotan naiz eta gauzak horrela egin, gauzak txartu egin ditzakegu, aukera txarrak egite ditugu, niri gertatzen zait, eta uste dut pertsona beste askori ere bai. Bueno, ja komentario asko agertu dira, baina hitz egin dituzuen gauzen inguruan, gustatuko litzaide komentatzea, bueno, beraiek, beste alboan dauden hauek, datu batzuek botako dituzte, guk beste datu batzuk botako ditugu, niri gustatuko litzaidake bakoitzak etxean pentsatu dezala bere kabuz sexu errealitatea zein den. Nik badakit askotan, zuek horretaz ari zarete hitz egiten, pertsona prostitutekin edo hitz egiten duzuela, bereiekin lan egiten duzuela eta guzti hau. Baina, bueno, horregatik uste dut gutxi batzuekin beti lan egongo dugula hemen gauden edonork gutxi batzuekin, eta ez da lehenengo aldia aipatzen dudana, asunto hau, errealitatea munduan gaur egun da, ehuneko handiena, bakoitzak pentsatu bezala, handiena nire ustez zalantzarik gabe, prostituzioan daudela ez borondatez. Baizik eta beharturik eta egoera oso txarrean. Nola hobeto deza? Beharturik esaten duzunean, esan nahi duzu, mehatxuz edo horrelako bide batez beharturik, lanean gustora ez daudenak milioika dira. Ez bakarrik prostitutak, esan nahi dut, negu gorrian, kalean, zuloak egiten, euripean dabiltzan langile gehienek, aukera izango balute beste lan bat hartuko lukete. Horretan prostitutak ez dira oso diferenteak. Langilea dira eta askori etzaile lana gehiagik gustatzen. Zentzu horretan, Josebek esan duen bezala, zentzu horretan guztiak gara putak. Bai, lanean gaude, hemen gaude ere bai, lanean gaude. Listo, ya está. Ba ez dago debaterik, erregulazioa, punto. Langileak badira. Nire ustez badago debatea, zeren ez du bizitza honetan dena ez dago ondo. Hori da asuntua. Nire ustez, askatasun faltsu baten desioan edo mugimenduan finkatzen duzuen zure iritzia, esate duzue pertsona guztiak daukatela beraien askatasuna eta badutela, baina horren erabilera da asuntua, nire ustez. Gauza batzuk muga bat dago, ni puta bat naiz muga edo puntu bateraino, beste batzuk
hori zabalagoak dira, zentzu horretan, nire ustez zabaltasun hori limite bat dauka. Eta zure ustez, Iban, Suedian egin duten moduan, eta Frantzian egin nahi duten moduan, bezeroak zigortzea ideia ona da? Bai, zara gogoratuko, baina gai honen inguruan aritu ginen. Duela urte bat edo, hementxe bertan. Baina orain hementxe bertan, Frantziar estatuak lege proposamen bat egun hartan honi buruz hitz egin nuen, nik aipatu nuen hementxe bertan, ideia ona zela, eta kurioso egiten zait, gaur egun gero eta herrialde gehiagok neurri hori hartzen ari direla. Orduan, gustatuko litzaidak zuen iritziz, badakit askotan motibo politiko izkutuak ere badaudela beraien erabakietan. Me uste dut, kasu honetan, jende asko mugitzen ari dela, sexualitateen errealitatea oso txarra dela mundu osoan. Eta Frantzian ari desartzen, eta ez bakarrik Frantzian. Hemen bertan estatu mailan, Espainian, Sevillakoak eta bakoitzak, udaletxeak, ari dira lege horiek sartzen gaur egun. Salatzen dituzte denbora guztian lege horiek. Kontutan izan, horrelako erabakiak hartzen diren bakoitzean, hordaren sexu langileak matxinatu egiten dirala edo alduten matxinazio moduak edo bideratzen dituztela horri aurre egiteko. Denbora guztian, salbatu behar dituzuen emakume hoiei buruz hitz egiten duzuenean, bai, baina sexuarekin dagoen arazoa eta trata guzti hau salbatzeko arau hoiek egiten dutena da justu protagonistak zanpatu. Hori da nik bakarrik esaten dizuedana, orduan... Protagonistak ordaintzaileak esatu duzu. Ordaintzaileak ez, beraien putak, sexu langileak. Bera emakumeak, nik emakumeak. Asier. Azken finean, helburua argita garbi utzi badute eta kareta hori kendu behingoz. Zergatik nahi dituzte bezeroak zigortu, kaletatik kentzeko. Zergatik ari dira zenbait nazio olako iniziatibak egiten edo Bartzelonako ordenantza guzti horiek jartzen. Kaletik kentzeko, bizibilidadetik kentzeko. Ez dute inundik ere helbururik emakume horien bizimodua hobetzeko helbururik ez dute. Ez dute. Politikari horiek ez dute alako helbururik. Ez, bestela beraiek kontsultatuko litzaieke eta etzaie kontsultatzen. Erabaki ona dela uste dut. Etzaie kontsultatzen, inundik ere zen nahi duten haiek. Da, helburua da kaletatik kentza. Ben kendu ezkero, iragarkitatik kendu, kaletatik kendu eta biziblez bada egiten eta bizilagunak ez badira kejatzen, hori azaltzen ziren irungo horiek bezala. Ez badira kexatzen udaletxaren aurrean, ez daukagu inongo arazorik eta botu piloa jasotzen ditugu. Baina ez dira beren alde joaten medio horiek sekula. Baina, eske, klaro, neurriak isolaturik hartzen baldin badugu, ez dute ezertarako balioko. Ni horrekin guztiz ados nago. Eske, horrekin batera beste neurri asko hartu behar direz. Batez be, prostitutak ezagutu. Ni ados nago zurekin, ezagutu. Ni egunero ikusten ditu, ni San Francisco kalean lan egiten dut. Egunero joan da etorri ikusten ditut. Eta ikusten ditut zen nolako balditzetan dauden eta ikusten ditut gauza asko. Bilboko gune horretan oraindik ere kaleko kontu bada. Bai, antxe dauz, batzuk etxeak ere badauz, eta kalean ere eguraldi ona badau, etxea, toperaino, eguraldi txarra, ez horren beste, baina esan nahi dut, egunero ikusten ditut, eta ikusten dut zein egoeretan dauz. Eta zuk uste duzu emakume horien bezeroek sustatu egiten dutela pertsonen salerosketa? Baxelotek hori salatzen du. Eske nik uste dut, eske alaxe da, baina eske ni ailegatzen naz puntu batera eta pentsatzen dut ja bezeroa niretzako bosta xola. Eske emakume hoientzako aukerak egon behar dira gizarte honetan beste lanbide bat izateko, beste aukerak izateko. Eta lanbide horretan jarraitu nahi duenarentzat, zer? Eta bizitzeko lanbide hori behar duena, zer? Azkenean, parkatu, sexu langilei, eta ez dira bakarrik emakumeak, badira emakumeak, gizonak, travestiak, transexualek eta era guztietako daude. Gitxiengoak. Transexualak momentu honetan gehien kotizatzen diana. Beraiei zer nahi duten galdetzen zaienean, lehenengo erantzuna da paperak.
Gehienak paperik gabe daudelako, egoera ilegalean, eta legalizatzeko inolako aukerari gabe. Bestelako lanbideetan existitzen dan aukera, por cierto. Zaila, baina existitzen da, honetan ez dago bat ere. Eta gero eskatzen dutena da, baja hartzeko eskubidea, gaixorik dauden egunean, pentsioa kobratzeko beste donok bezala, segurtasuna eta asistentzia hainbat kontutan. Beraiek ez dute debekurik nahi. Beraiek lanbide bat egiten dute, batzuek aukera izango balute beste lan bat hartuko lukete, baina horretan dauden bitartean edozein langile eskatzen duena eskatzen dute. Eta dira eskubideak. Jose Andres, zure ustez prostituzioaren bezeroek pertsonen salerosketa sustatzen dute. Bai, eta arrazoi bategatik. Hemen hitz egiten dugu bezeroi buruz, eta bezeroak gizonak dira. Kasurik gehienetan bezeroak gizonak dira. Pentsa dezagun, inoiz pentsatu duzue gizon horiek emakume hauetaz, emakume ez, sexualitate ez, eta duten errealitatea, duten ideia, duten irudiak, eta pornografiaren bidez ikusten dituzte gauzak, alako beti denbora guztian dabiltzate desioan olako gauzatan, eta desio horiek burutzeko, egiten dituzte, alokatu egiten dituzte pertsona batzuek, pertsona horiek gabetu egiten dituzte beren duintasun eta bere balore guztietatik, bakarrik plasererako objektu txar modura erabiltzen dituzte, eta gu orain esaten ari gara, horiek aurrera jarraibide horrekin eta bar. Hemen protagonista da bezeroa, gizona. Eta gizon horrek emakumez duen irudia eta jarrera, emakumenak duen jarrera, oso da negatiboa emakumearentzat, ez berarentzat. Bera, egiten duena, naiz eta bertan utzi umedun emakume bat, edo dozer gauza gertatu, eta barriro da bere txera lasai. Baina emakumea geratzen da kalte guztiekin. Eta hemen gizonari egin behar zaio egurra eta gizonari egin behar zaio zigorra. Eta nik guztiz ados nago ekimen horrekin. Horren bidez egiten dena da, emakumea bere zenetik guztiz atera, duintasunez gabetzea eta ezer gabe ustea, objektu gutxi dura. Niri prostituta batek esaten zidan bezala, bera zebilen jatetxe batean, 700 euroren truke, astean 50-60 ordu egiten kontraturik gabe, eta eskaini ziotenean prostituzioan aritzea, berak argi eukizuen. Duintasuna non zegoen eta non ez. Non zeukan lan egiteko baldintza hobeak non zeuzkan eta non zegoen benetan esplotatuta. Orduan, hemen kristolako hipokresia daukagu. Hemen jendea esplotatzen da arlo guztietan. Hemen erdi esklabu pila badago. Emakumeak eta gizonak. Eta hemen bakarrik astoratzen gara gorputzaren saltzeko kontu horrekin. Hemen inok ez du saltzen gorputza. Zerbitzu sexual konkretu eta mugatu batzuk eskaintzen dituzten tarifa baten truke. Eta profesional guztiek dauzkate euren mugak eta argi uzten diote bezeroari normalean zer bai eta zer ez. Eta hori profesional bakoitzak erabakitzen. Hori da araua eta ez aldatzeko. Zigortzearekin eta matxismoarekin iruditzen zait geniala kasu honetan nola artikulatzen duzu matxismoa. Beste adibidea jarriko dizut. Carol Pateman, gero baita ere irakurketak putak gauzak idatzi egin dituzte. Igual irakurtza baita ere ondo gongo litzateke. Ezkontza, emakumeen ezkontza, urtetan zehar oso gutxi arte esklabutza kontratu bat izan da. Ez da egon gizonezko bat salatzen hori esanez emakumeek maitasunaren truke doainik egin dutela sexua, etxeko lanak, zaintzak, eta askotan horren truke jaso dutena dela erailtzea. Eta inorrek ez du esan, inorrek ez du, emakume pile bat erailtzen ditu ezkontzak, matrimonioak. Eta inorrek ez du invalidatu matrimonioaren instituzioa. Hoi bai dela prostituzio instituzio bat eta beti emakumea normalian menpekotasunean definitu duena. Bestetik, segundu bat. Ni pertsona eskondua naiz eta matrimonioaz mesedez hitz egin apur bat errespeto gehiago zen. Zuk hitz egin prostituzioari buruz errespeto pixka batekin eta lehentasuna emanez protagonistei eta protagonistei hitza emanez. Ni nik nigu denara errespeto eman diezaieten emakume hori. Gizonek ez diete ematen errespeto. Zuk hori esaten duzu. Bera dut hori esaten. Entzuni ezaiezu. Bai, Asier. Entzuni ezaiezu, galdetu. Zuk ikusten dituzun San Franciscoko kaleko emakume horiei galdetu. Beti esango dizute beren baldintzak hobetu nahi dituztela, baina segurazki askok eta askok ez lukete nahi lan hori utzi. Inkestak beste mundu batean bizi gara. Ikerketa asko badauz horbe eta askotan emakume horiek esan dute diru berdinagaitik guztiz ados egongo litzatekela. Diru berdinagaitik. Eta non irabazten da diru berdina?
Bueno, pues beraien profesional... Claro, kontua da, beste inon ez dela irabazten dirutza hori. Hori da kontua. Horrexagatik ni dinot, eztabaida sakon bat behar dugu, azken finean prostituzioa, azken finean prostituzioa, lanbide gisa, gizarte honetan tratatu, behar baldin badugu, unibertsitatera edo institutoetara eraman trebakuntza eta edozein lanbide bezalakoa tratatu. Zergak ordaintzen baldin badituzte, hori trebakuntza be eskaini. Eta azaldu mutiko neskatu txikiei, eskola batean, ni alokatzen naizen pertsona da nahi. Baina alokatu egiten direnak kotxea, dira. Eta esan zure alaba edo zure semeari prostitutara izateko pertsonaren duintasuna galdu egiten da. Guk nahi duguna ez da beraien salbatu, ez den bakit ez dugula lortuko. Mesedez, pentsatu personen... Entzun gabe, beraien kontutan izan gabe, eta horrelako diskurtsoekin ez da salbatu, da beraien ahotsa diskutatu, eta berak esan duena, ezkontzarena eta kontuz izan, ezkontza, matrimonioa, eta berri osatzen dut, eta familia nuklearrak indarkeri pilo bat produzitzen du. Eta bestetik, dago Virginie Despentes teoriak inkol liburua gomendatzen dizut, ikusteko nola puta batek esaten du bera, boterea sentitzen duela kliente batekin prezioa negoziatzen. Nola bera duintasuna sentitzen duen. Eta gero dakaldago bat esaten duena, bera ez duela duintasuna, behar haunditasuna dakalako. Eta iruditzen zait baita ere, besteen duintasunari buruz hitz egiten dugunean, kontutan izan behar dugula, beraiek nola hitz egiten duten. Eta nik gorputza alokatzen dut kapitalari, nire denbola, nire urterik onenak saltzen dizkiot, nire bizitza. Kubikulu batean, orduak, eta orduak egoten naiz, nire gorputza dago geldirik nire urterik oberenak. Barkatu, baina sexu harreman bat da. Momentu batean negoziatu dezakedana, sexu harremana izan eta nire etxeran hijo. Sexu harremana egiteko borondate bat egon behar da alde batetik eta bestetik. Eta dirua sartzen baduzu hor, egin detun duzuna da, objektu utza bihurtzea pertsona. Edo zein harreman komertzial bezala. Baina ezin da konparatu beste harremanekin. Masajistarekin egiten duzun gauza bera. Ez du zer ikusirik. Orgasmo badagoela bitartean. Eta horrek markatzen du eztabaida guzti hau. Ikutu mural horrek plazerrarekin zer ikusi zuzena daukana eta sexuarekin eta tabu bat da. Eta nire galdera da. Eztabaida sakon eta serio hori egiten dugun bitartean nork irabazten du. Nori komeni zaio egoera hau luzatzea. Emakume horiei, emakume gizon, transexual eta bar horiei komeni zaie, edo kristolako diru beltza mugitzen ari direnak guztion muturren aurrean. Hemen kristolako negozioa dago, kristolako negozioa dago guztion muturrean, eta hemen eztabaida sakona egin berdenez bitartean hor dabiltza. Diru baltza eta bestea mantendu eginda, bardin. Bueno, Frantzian erabat baztertu dute klubak legeztatzeko ideia. Kataluniako klubetara joan omen ziren Frantziako zenbait parlamentari, Frantziako milaka herritarrek egiten duten gauza bera, alegia, eta han ikusi zutenarekin erabat izututa itzuli omen dira. Asier, hain baldintza gogorrak aldira klubetan bizi izaten dituztenak? Zenbait klubetan bai. Zenbait klubetan baldintza gogorra dira. Egunero ordaindu behar dute alokairu bat logelaren gatik, baina hori da, guk beti elkarte bezala komentatzen duguna ez da legalizazioa bai edo legalizazioa ez. Bitarte horretan pausoak eman behar ditugu, eta emakume horien egoerak hobetu behar ditugu. Baina entzun egite dugu, eta beraik nahi baldin badute hortan jarraitu, guk lan egin behar dugu berain baldintzak hobetzeko. Baina ez gainetik jarri eta aitzakitzat erabili gure sexualitatea ez dugu normaltasunez bizitzen, eta gian guk ez genuke egingo horiek eskaintzen dutena, eta iruditzen zaigu haiek eskaintzen dutena ikaragarri txarra dela eta guk ez genukelako egingo. Nik agian nire lana ez nuke egingo kate batean, fabrikako kate batean sekula ez nuke lan egingo, ali izan ezkero. Tokatzen baldin bazait egingo dut. Baina norberak aukeratzen ditu ere bere bideak. Eta sexualitatea libreki bizi duen batek erabakitzen baldin badu borondatez ez bere gorpua alokatzea, mesedez hori ez dazu esan, zerbitzu bat alokatzen du, berak finkatzen du ze zerbitzu alokatzen du, eta ez dira pornografia ikusten dutenak eta pedofiloak eta ez zitzaigu olako pertsonak bilatu. Prostituziora juten dira zu eta ni bezalako jende pilo bat.
Jende pilo bat juten da, eta bai baso eta bai iritara, eta 18 urtekoa eta 80 urtekoa. Ez dira eskutuan biziren gizonezko agaro batzuk. Zena, hasier ezin jarriko ditugu maila berean pornografia eta pedofilia, ez da? Ez, noski ez. Ez, baino, aipatzen zuena zen, ez dakit nungo... Lehen Jose Andresek pixka bat zentzu horretan aipatu dulua iruditu zaizu. Bai, baina sexualitatea... Asko zentsuratzen duzu pornografia bera, Jose Andres? Pornografia hori da norberaren autu bat eta bakoitzak egin nahi duena horretan egiten duena eta egiten du. Zuri ez zaizu gaizki iruditzen. Ez, pornografia egotea, egon alizatea eta nik ez nioke inori aholkatuko, baina nik ez dute zara aurka horren kontra, printzipioz, momentu horretan, ez dalako zuzenean olako pertsona edo gorputz edo duintasun eskaintza edo saltze edo galtze bide bat zuzenean. Kamarak markatzen du diferentzia, ze azken finean pornografian aritzen danak, sexu harremanak dauzka diruaren truke, eta diferentzia da bezero bakarrarentzat izan beharrean kamara batentzat egiten duela, gero hainbat jendek ikusteko. Ikuspegi horretatik ez dut ondo ikusten. Ikuspegi horretatik ez dut ondo ikusten, Martin. Esan nahi dut, kamara atzean egiten dena, ez dut ondo ikusten jarduera modura. Esan nahi duena, Xabierrek esan du, ikusten duenak eta ikusteagatik, eta irudia bera edo beste ikuspegi batetik ikusita, ez da? Iban. Nire ustez, hemen asuntua da, gauz askotan bezala, limitean non jartzen dugu. Nik uste dut denok gutxi gora bera argi daukagula, zen noen txezuk zeu jarri duzu adibide bat, adibidez pedofilia eta pornografiaren arteko diferentzia bat badago, eta gizartean oso jende gutxik esango du pedofilia ondo dagoela, naiz eta hain askeak izan. Zuk bai? Limitearen gauza da. Orduan, limita badaude errealak dira, eta ez dira pertsonak aukeratzen ditugunak. Badago tarte bat gure aukeran dagoena, adibidez. Zuk aurpegia edo nik zul aurpegia zantzen badizut, igual gustoko dugu duzu, baina lastan hori pixkanaka gogorragoa bilakatzen bada, limite bat egongo da, momentu bat egongo da, zartako bat irudituko zaidana eta ziur askin molestatu ingo dena. Batzuei gustatu egiten zaie, zartakoak bai, badakit. Baina hor, badago limite bat diferentzia batean gustoko ditugun gauzak eta ez gustoko ditugun gauzen artean. Eta limite hori nire ustez ez da bakarrik pertsonen erabakia, baizik eta errealitatean bertan dago. Orduan, zuek jartzen duzue, prostituten askatasuna beraien gorputza saltzea ondo dagoela, nik pixkat berago jartzen. Uste dut, gorputzaren eta pertsonaren errespetua norberaren buruarekiko asko handiagoa eduki behar duela. Josebe. Nik bakarrik situatzeagatik bereiztuko nuke pedofilia eta pederastia. Bi gauza ezberdinak dira, batetik, baina aurrera egiteko pornografiarekin oso hipokrita iruditzen zait, batetik egun gehien saltzen duen zinea pornografia delako. Orduan, niri berdin zait zu pentsatzen duzuna bai pornografia bai ala ez. Nik esango dizut gauza bat, seme-alabak badituzue, beraien sexue ezipena pornografiak egingo du, eta egingo du interneten gainera eskura dakatelako. Orduan, niri iruditzen zaidana da, barkatu, nik entzun zaitut. Bai, Josebe, ez du bukatu, baina ez dizut hori esaten. Bai, esaten ari zara, eta gutu esaten ez du bukatu eta tira zuentzun, orduan ez dakitu zer esango dudan, barkatu. Esaten ari naizena da, guk egon gaiketela kontra la alde, baina pornografia dakan papera, dakan papera, eta momentu honetan dena kontsumitzen dute pornografia. Orduan, nik esaten dudana da, horregin daiteke analisi kritiko bat, bai aldez, baina gauza batzuekin esan, alde edo kontra nago, eta horrelako formula marabilloso bat asmatzen dezu, eta gainera, nastea perbertsuaren ideia horrekin, nik ez dut uste klientea perbertsua dela definizioz. Gehiago, pentsatzen dut, askok moralista gehienak, eta esaten dutena kliente horiek perbertsua dianak, dia gero, puten gana joaten dian, bezeru askok. Eta moral bikoitza hori da putein mina asko egiten diena. Hau da, batetik, zure klupean, eta gainera kalean ez dituzten nahi, ez dute nahi puta kalean egotea, baina eske hori da beraien autonomia kalean egotea. Beste batzuk nahi dituzte klupetan egotea. Zuk uste duzu hezkuntza ikastoletan eman bartzaiela gure seme-alabei, sexuari buruz? Bai. Lanbide bezala, salduko zenuke seme-alabei prostituzioa. Eta orduan zer, parora balima dihoazte, gero parolaren kurtsilloak edo lan hori eskaintzan balima dago, hartu egin barko dute. Polizia izatea klase baten erakutsiko zenuke, barkatu, polizia izatea. Zaila hemen apuntatu dauden pertsonei, lan batzuk aukera dutenean, kurtsilloak egintak gero lan hartu behar dute. Prostituzioa lana balima da,
Aitzu, nire alabak, bera, paroa galdu du zergatik, prostituta izan nahi ez duelako. Eta kloaketan lan egitea, eta hildakoekin lan egitea, eta jendea, lan mundua da, batzuentzako, dare, lan pilo badianak oso gogorrak, eta jende asko egiten dituztenak, baina duintasuna bakarrik sartzen dugu. Sexua dagoenean, gainera, moralitate kutsu batekin. Jendea iraultzak egin ditu historikoki. Berai, bai, kate batean lan egiteagatik, iraultzak egon dira. Pertsonak duintasuna eta eskatzen dute lanetan, ez bakarrik sexuarekin lotuta duenean, baizik. Mala ordu egunean, 8 ordu egunean asko duintzen zaizkit, hainbeste urtentan zehar lan egiten beharrak ere jendeak amorratu egiten du, eta altxamenduak egon dira. Martí. Bai, a ber, baina iraultzak sekula ez ditu egiten beste batek afektatuaren partez. Iraultzak normalean zanpatuak egiten du. Bueno, hemen eztabaida honetan, lehen aipatu dugu, eta berriz ere esango dut, beti falta izaten dira sexu langileak. Beraietaz pila, utzidazu orain hitz egiten momentutxo batez, hemen mundu guztiak daki pila bat horretaz, mundu guztiak daki zer komeni zaien, milaka pertsona dira estatu espainolean, milaka eta milaka, eta hartu El Correo bezalako egunkari bat, eta konturatuko zarete, horrelako negozio volumena mantentzeko, ez dela nahikoa perbertso osatutako olako gutxiengo bat. Euskal Herrian milaka eta milaka pertsona joaten dira olako zerbitzu sexualak ordaintzera, eta ikaragarrizko hipokresia dago. Eta orduan, egin behar dana da, putetaz horren beste hitz egin beharrean, izan behar da lehenengo, marginalizazioarekin amaitu, ahotsa eman, ez seinalatu atzamarraz, ez bidali bazter batera, eta orduan egingo dute euren iraultza. Baina hemen, badago, prostitutak salbatzeko asmotan dabiltzan, jende pila bat, eta azkenean, horren beste zaratarekin, euren eskariak, euren benetako eskariak ezin dira entzun. Eta hori da, momentu honetan prostituzioaren eztabaidan gertatzen dena. Prostitutei ez zaien zuten beste mundu guztia oiuka da bilelako. Asier, Martin, Josebe, Iban, Jose Andres eta Ana, eskerrik asko gaur gure eztabaidara biltzeagatik, eztabaida bizi honetara biltzeagatik. Eskerrik asko Zarauztik etorri zaigun publiko mundialari. Eta eskerrik asko bereziki beti bezala zuei gaur ere leial horregoteagatik, eta datorren asterako itzordu egingo dugu, eta datorren asteko ere ikusteko modukoa izango da. Beste izarrondi bat izango dugu, gonbidatu nagusia, kirol mailako izarrondi bat, Arria Sotzailea, Aimar Irigoien errezildarra, hain justu ere. Plazer baldin baduzue, gaur 8 ikusiko dugu berriz elkar. Bien bitartean, izan uros. Aio!